ibiltariei buruz. Badu zer ikusia, zure txistearekin. Hauek ere ibiliko dira, hauek ere txirri-txirri ibiliko dira. Guazen gure txirri-txirri. Ogibide ibiltariei buruz hitz egitera. Oso, Xabi. Mira, azkenean pertinentea da izan da. Bara, txirri. Txirri, denerako balio du. Zango diogu lehenbiziko gonbiatu sartzeko, da beste txistea kontatu behar duzu. Ez, nahikoa. Asgai dezen, ba. Kirola eta komunitatea elkartuz, herriz-herri gimnasio mugikorrarekin ibili da azken hilabeteetan aisialdi osasuntsua eta berritzailea eskaintzen die zonako herritarrei eta aldi berean bere pasioa lanbide bihurtu du. Gurekin da Aritz Carballo. Arratsaldeon, Aritz. Kaixo, Aritz, arratsaldeon. Esker. Aritz, esan dugu kirola, orgatxo batean, batetik bestera, nola sortu zen proiektu hau? Nola sortua, aurreko urtean sortu genuen bulego bat zonaldeko kirola kudeatzeko. Eta autonomo egitean, eran genuen, aber lortzen dugun diru laguntzaren bat eta bar, eta diru laguntza horri irtenbide bat ateratzeko, pentsatu genuen gimnasioan, orduan. Hasiera batean geneukan helburua gimnasio fisiko bat egiteko, baina infrastrukturaz genuenez, lekuaz genuenez, eran genuen, eta gimnasio ibiltaria. Ze ni bizi naiz Aurizberrin, Nafarroako Pirinioan, eta han gaude herri txiki asko, dispertsio nahiko txorekin. Orduan, ia zerbitzu guztiek, ezakit, haragitegiak, okindegiak, liburutegiak daukate herri-zerriko zerbitzua. Orduan, erran genuen, batez ere udarako, behitu, ze naturgune politak, gimnasia egiteko, eta erran genuen, aurrera. Uztailaren erdikaldera, San Ferminak pasata, proposatu genuen udako programa lehendabiziko aldiz aktibitate gehiagorekin eta bat izan zen mogi egin. Hor ikuste dituzue pixkat, hau izan zen justo San Ferminetan, egin genituela jardunaldi batzuk pixkat ezagutzera emateko gurdia eta bar. Eta kasu honetan gaude hor sorabilen, soro gainondoko soro batean bertan ospatzen dela Erroibarko eguna. Eta dagoen jende guztia bada urtean zehar egiten dugu neguko programa, eta aurten udan hori egin duzue. Hori egin dugu. Hori da zure furgoneta, eta atzean gurdia daukazu prestatuta kirola egiteko, ezta? Erabiltzaileak jota lo geratuko dira hori ikusita, ezta? Bai, batez ere Aurizberrin joaten gara kanpinera, Urrobi kanpinera, eta kanpineko bezeroak edo agertzen ziren hori, ze idei polita. Eta bai, oso pozik, ze da oso berria edo ikusten ez dena normalki ez, eta oso pozik. Eta orain neguan sartuko garenez, aire librean egitearena pixka komplikatuko da, ezta? Edo nola moldatuko zarete? Bai. Lehendik geneukan programari lehentasuna ematen diot. Eta Auritzeko kulturetxean egite ditugu, nik monitore bezala egite ditut, indar gimnasia, pilates, cross training. Orduan, ia aste guztian zehar egongo naiz barruko aktibitateak egiten, baina astean behin aste hartetan joango naiz Garebara, Garaioako frontoira, sartzen al naizela frontoi barrura gurdiarekin, eta modu hortan gerturatuko ditugu indar ariketa guztiak aezkoara, bertan ez dagoelako gela egokitu bat. Orduan, gimnasio mugikorrekin joaten algara bertara, eta naiz eta fresko pixkat izan, mugitzen gaudenez berdin du. Berotuko zarete. Eta zu adibidez, Garaioara iristen zarenean, gutxi gora bera jakingo duzu zenbat jendek parte hartu nahi duen, ezta? Izen emate bat dago. Bai, justo gaur bukatzen dira izen emateak. Utzi ditugu 2 aste izen ematentzako, da torren astean jendeak izango du denbora ordainketa egiteko, eta gero hasiko gara 13ko aste hortatik maiatzako bukaerar arte, eta egiten dugu eskolako egutegia. Zer da gimnasio ibiltariaren onena zuretzat? Onena, alde batetik ikusten den bezala hemen naturarekin kontaktu hori izatea,
batzuetan helduagoekin bukaeran egiten dugu erlajazio bat edo lasaitasunera buelta, eta txoritxoak entzutea eta guzti hori da oso polita, ez? Udan beti ematen digu pereza gehiago, gimnasio barruan sartzea, ez? Eguraldi onarekin eta bar, hori errango nuke hoberena. Eta norbaitek, adibez Iñakik, kedate programan, eta bibiko programan, etorri ziren aurre gainera eta erraten zuen, joe, eske, herria egiteko ez dago modu hoberik, ez? Bizilagunekin elkartu, ariketa fisikoa egin, eta gainera ez baduzu gimnasio hori, gimnasioa zure herrira etortzen bada, ezin da gehi eskatu, ez? Eta adina, gutxi gora berazia, adinetako jendeak hartzen du parte hor, denetarik ikusten du, ezta? Hori da, indar gimnasian, hemen ikusten dena, etortzen da jende helduagoa, gutxi gora bera, 40 urtetatik edo jubilatu arte, eta gero cross-trainingean etortzen da jende gazteagoa. Azkenean, cross-trainingean sartzen ditugu zirkuito kardiometabolikoak eta intentsitate gehiago eta behar da fisikoki hobeto egon. Hala ere, indar gimnasian adibidez, ez dauka zer ikusirik, 30 40 urte izan, edo 80 urte izan. Orduan, nik beti egokitzen dut, prestatzen dudan ariketa edo egokitzen dut pertsonai. Ariz, niri izena asko gustatu zait. Mogi edo nola esaten diozu? Mogie. Eta nondi dator, Mogie? Gure zonaldean, Erroibarren, lehengo euskeran, Orreaga Ibarrak egin zuen zonaldeko euskarari buruzko hiztegi bat, eta guk beti entzun dugu, venga, Mugiai! Idatzi zuen bere hiztegi hortan liburuan, alo Mogie, erraten zela lehen. Bai Erroibarren, Aezkoako Baiaran, orduan pixkat, Mogie hori hartuz, alde batetik, gimnasioa mugikorra denez, mugi hitza, beste batetik, mugimenduan gaudenez ariketa egiten dugun bitartean, eta egin dugu gure lema bezala, ale Mogie, ze orain ale entzuten dugu askoz gehiago, orduan bada alde batetik animatzeko jendea aktibitatean parte hartzeko eta zirkuitoa egiten gauden bitartean erraten diet, ale Mogie! Jendean ekatua dagoena, eta noizbait ere, igual, prestatzen gaudenean saioko material guztian, horbait horizketan, baita, ale Mogie, venga, laguntzera. Ale Mogie. Guk ere erabili ezakegu, ezta? Bai. Guri ere batzutan komeni zaigu pixka bat. Orduan esan diguzu, urrengo zure hitzordua zein da, izen emateak ja gaur isten zirela edo esan duzu? Gaur isten dira, eta diozu gimnasio mugikorrarekin datorren astean dira ordainketak egiteko astea, eta urrengoan ja hasiko gara. Orduan 14an. 14an, garaioan, hor, atxalde bi ordu, alo Mogie, edo ale Mogie, hori da. Ederki, Ariz, beste lagun bati, beste ofizio ibiltari baduen beste lagun bati esango diogu etortzeko jarraian. Food truckak ezagutuko dituzue, janari herri-zerri eskaintzen duten furgoneta horiek. Orain sartuko den